Hoberantz egiten ez duen gaitzak azkenean okerrera egiten du. Proba samurra zen, jogur bat jan behar zuen. Ordura arte ez zuen solidorik probatu. Jogurta janez gero eta pankreasak ondo erantzunez gero, medikuek esan zioten plantara jaitziko zela biharramunean. Ilusioz beteta zegoen. Biharramunean hala ere etxera deitu zuten ospitaletik. Pankreasa odoletan hasi zen. Ebakuntza egin behar zitzaion, hil edo bizikoa. Amak eta Izeba Margaritak agurtu zuten kirafonorako bidean dena ondo aterako zela esanez. Eskuean jarri zutenean, Ama Santa Ines umeen kantatxoa kantatu zuten hirurek amets zarrik ez izateko umei kantatzen zitzaiena. Ama Santa Ines bart egin dut amets, ona bada bizon partez, txarra bada doala bere bidez. Ezen gehiago esnatu. Behin egin dut soilik ametzaitarekin falta denetik. Hil eta gutxira izan zen. Hego-haize egun batean zendu zitzaigun 1989ko urriaren 28an hilabetez lo egon ondoren.